Eta amailarekin hasiko gara, 2006an eta 2007an jaiotako eskualdeko ikasleen artean banatuko ditugu sariak. Eta Leire Artola alkatea banatuko ditu sari hauek. Ongi etorri, Leire. Bertsoarekin hasiko gara eta hasteko bi aipamen sari. Ondorengo bertsoen egilei, 50 euro. Nik eta niretzat, June Aiestaran Iparragirre. Junek ere irakurriko digu edo abestuko digu. Momentu batez goi honetatik aurrera begiratuta ikus liteke gaurko zita ez dela batere arrunta. Talentu pila da igartzako aulkietan pilatuta. Ta luzaz segidezagun arkatz ta paperari lotuta. Itza sostengu dugun artean non erori baduguta. Eskerrik asko, June. Eta bigarren aipamen saria, hau ez dakit nola irakurri, zama maitea, ama maitea, zeta parentesi tartean. Kepa Ormazabal Galdos. Kepa etzaigu etorri, bueno, helaraziko diogu saria, hori seguru. Eta sarien atalari eutxiz, bigarren saria 150 euro eta oroigarria Unai Eguren Retolaza, COVID-ari bertsoak. Zorionak, Unai. Eta lehenengo saria 210 euro eta oroigarria gorputzaren ardatzak. Malen Urreta Bizkaia Mateos. Zorionak, Malen. Eta olerkiari ekingo diogu, bi aipamen sari. Ondorengo olerkien egilei, betiko izan beharko zenuke. Meder Arzuaga Saez. Txalo bero bat. Baino badirudi ez dela etorri. Helaraziko diogu. Bai, zuzea? Ah, bai, hemen dago, txalo bero bat. Ah, bale, bueno, Meder ez da etorri, baino bere partetikan saria jasoko duenik badauka. Eskerrik asko. Eta urrengo olerkia erori, Irantzu Eskixabel Aranburu. Bueno, datorren urterako sari berri bat proposatuko dut, bai, sari jasotzailearentzat saria, Beno, olerkiari dagozkion saria banatuko ditugu orain, bigarren saria, 150 euro eta oroigarria, sekula inoiz. Naia Sarasola Gaztañaga. Txalo, bero bat. Eta nahiak bere olerkia irakurriko digu. Sekula ez, inoiz ez, nunca jamás. Nire herrialdea okupatu zuten, harresiz inguratu zuten, nire etxeak kendu zidaten, eta terrorista ditu ninduten. Inoiz erasotuko ez gintuzketenek argindarrak kendu zidaten, nire semea hil zutenek,
eta terrorista ditu ninduten. Misiak erortzear beldur naiz, baina honezkero nire ikarak zulatu du hilobi akaba ezina. Nire lurra sarraskitu dituzte, halare, herrialden paraguek behiak isten dituzte, ez ikusiaren egiten dute. Umeak dabiltza jolasian, eta batzu gorpua daramate, baina dagoeneko ohituta ez ikusiaren egiten dute. Oilo eta tiroketen oihartzunak dira bertako soinu bandak, eta non daude barreta algarak? Bonbartetako ospitalean, lekurik ez hilerrietan, herritarron atxekabea, besterik ez da Gazako kaleetan. Ez da urduritu nire bihotza arma tiropun entzutean, besteak darama hilotza, besterik ez da Gazako kaleetan. Sekula ez, inoiz ez, nunca jamás. Ibda, Ani Leoman. Eta hori guztita bizita diot, nor da benetan terrorista? Zorionak naia, benetan sekulako meritua daukazue halako gai gordeinei eutxita edertasuna sortzearekin. Lehenengo saria, 210 euro eta oroigarria, denboraren leia, Ane Irizar Arrondo. Eskerrik asko. Eta prosarekin jarraituko dugu, 3 aipamen sari. Egilea, Sara Elizaurdi Karrera. A-ak ez nahu ulertzen. Sara? Gure sari jasotzaile profesionala, zatoz? Benetan diote, sari berriarena. Mila esker. Ya está, ez omen do gehiago. Bigarren idazlana, Ilargiaren galdera, Leire Berbel Garate. Osondo, eta 3. idazlana, hemen nun dago, galdu naiz, bai. Erabakien artean, June Antza Auzmendi. Bueno, eta prosa arloko sariei ekingo diegu. 3. saria, 80 euro eta oroigarria. Bogus Krik, Ander Leturia Elortza. Zorionak, Ander. Bigarren saria, 150 euro eta oroigarria. Non ote dago denbora atzera botatzeko ordularia. Aiala Zubiarrain Torreño. Eta lehenengo saria, 210 euro eta oroigarria, Izarapean, Amaia Azpeitia Osinalde. Txalo bero bat! Beno, eta gaurkoz amaitu dugu sari banaketarekin. Eskerrik asko Leire, saria banatzen laguntzagatik.